Trigueros Basque Ultra Trail Series txapelduna Bilbo Gasteiz. Zorionak Silvia Trigueros! Hau da irudia, hau Silvia Trigueros. Fundidita, ez da, Silvia? Bueno, lehenengo zatia nahiko txartoz. Hasenaz hankak oso astunak, erritmoa ez nengoen gustora, eta gero tripako minekin eta geldialdi asko, eta baina gero pasatu zait. Hasi naiz hobeto sentitzen eta nire erritmoa hartu eta aurrera.